Magnesita mineral bat da, eta hori ustiatzeak askotariko industrietarako lehen gaiak ematen dizkigu. Besteak beste, siderurgiarako, nekazaritza eta abeltzaintzarako eta ingurumenerako. Arlo horretan, esate baterako, metal astunekin kutsatutako zoruak arazteko eta hondakin urak tratatzeko erabiltzen da, bi erabilera aipatzearren. Europa mailan, Espainiak mineral horren baliabide garrantzitsuak ditu, eta horiek naturan daude. Geologiari erreparatuta, beste osagai batzuekin batera daude, osagai zoologikoekin eta botanikoekin hain zuzen. Horiek denek Espainiako ondare natural itzela osatzen dute, Europako aberatsena biodibertsitateari dagokionez, eta Nafarroa da adierazgarri handienetako bat. Magnesitas navarrasek minerala erauzteko eta eraldatzeko prozesu guztietan oso kontuan izan behar du bere jarduera eta horren sostengua den natura ingurunea elkarbizitzan daudela. Hobi horiek dauden tokietako biodibertsitatea kontserbatzea enpresaren xede nagusietako bat da. Horretarako, lanak egin aurretik eta ondoren, ikerketa, kontserbazio eta lehen eratze lanak egiten ditu. Espezialista honenek egiten dituzte, zehazki. Intereseko espezieak eta espazioak identifikatzea, horien populazioen egoera egiaztatzea, horien biologia ezagutzea, eta enpresaren lanak eta mehatze lanak elkarbizitzan egotea erraztea dira enpresaren helburu nagusietako batzuk. Natura ingurunea zaintzea ezagutzan oinarritzen da. Ustiatzeak berekin dakar beti arintzea, zuzentzea eta leheneratzea. Zaindu egin behar dira paisaiaren morfologia, landare estalkia eta landare bereziak edo mehatxatuak. Fauna espezie ahulak eta askotariko intsektu taldeak, beste askoren artean xilofagoak eta polinizatzaileak. Ugaztun belarjaleak eta haragijaleak. Anfibioak, narrastiak, baso hegaztiak eta hegazti errupikolak eta jakina ingurune urtarra. Bertako biztanleek arretarik handiena eskatzen dute baliabide preziatu horren kalitatean eta kantitatean. Biodibertsitatea kontserbatzeko helburuak Magnesitas navarrasen ekoizpen prozesuen parte dira, eta irizpide hauei jarraitzen zaie beti, jasangarritasuna, efizientzia, berrikuntza teknikoak, lanbide kualifikazioa eta ingurumenarekiko errespetu handiena, ingurunearen eta pertsonen segurtasuna eta osasunaren zaintza. Gainera, ekonomia zirkularreko politikak aplikatzen dira. Natura kontserbatzea bete behar bat, xede bat eta erronka bat da Magnaren proiektu guztietan.